Desberdinak izatez eta pentsamenduz, desberdinak jatorriz eta sentimenduz, desberdinak lanbidez, desberdinak munduz, hobe dugu mintzatu aroari buruz, hobe dugu mintzatu aroari buruz. Nik ondo ez dakit zer den ezkerta eskuina, baina presentatzen dut hautagaitzat duina. Aroa ere ez da oso kontu fina, hori ere ez da izaten denentzat berdina. Hori ere ez da izaten denentzat berdina. Beraz, aroa ere hobe paso bota, bestela hasiko gara eta elkar joka. Nik zinez diotsut bai alaxe nagota, nunden ez dakit baina Europaren kontra. Nunden ez dakit baina Europaren kontra.